gure metropoli foraleko txoko honetara hurbildu da gurekin solasean aritzera alduko Nafarroako idazkari nagusi Eduardo Santos jauna. Egunon, Eduardo. Egunon, Juan Cruz. Zer moduz dabiltza? Ongi, esan beharko. Bizarrarekin etorri zara, ez da nahita izan den, edo azken egunotako giro honetan ez duzun aukerarik topatu, demorarik topatu bizarra egiteko. Ez, egun gutxietan ez da olako bizar bat ateratzen, suposatuko duzunez, orduan lehenik hartutako erabaki bat izan zen, eta jazta. Ez dakit, igual desagertuko da egun batetik bestera. Aste honetan noizoaz, Madrila? Aste honetan ez naiz jugaten, baina suposatzen dut hortzegunean elkarrizketa bat daukala, igual hurbilduko naiz. Baina joan tatortzeko idazkari nagusia zara eta diputatua zenbait asteetan biztan da zailagoa izanen dela. Madrilgo eta Iruñeko jarduerak uztartzea. Gerta daiteke, baina nik esan dudan bezala, importanteena da partidua eta taldea. Eta ez naiz ni bakarrik, nik aurpegia ematen dut, zeren bozera maila naiz, eta hortan nabil hemen, eta nolabait hitzak jartzen, ez? Baina hitzak jartzen dizkiot beste batzuei, zeren beste batzuek erabakitzen dute, baita ere nirekin, eta beste batzuek egiten dituzte partidu hau eta partidu honen atalak, noski. Beraz, alaxe, segitzeko asmoa? Ikusi beharko da. Nire asmoa beti izan da Nafarroan egotea eta hemen eraikitzea. Baina politikan beste batzuekin hartzen dira erabaki guzti horiek, zeren nire naiz bakarrik. Nire gustoa mahai gainean jartzen. Orduan, hortaz hitz egin beharko da eta erabaki bat hartu. Hitz egiten ari zarete? Pentsatzen ari naiz. Hortxutziko kontu da orduan. Pentsamendutik hitzera badakizu tarte bat dagola, eta baina tarte hori nolabait zeharkatu beharko da, momenturen batean. Urak uerdabiltza aldugun, izan ere ostiralean jakin zen, Berme Demokratikoen batzordeak militantziaren behin-behineko etetea. Ezarri ziola, ezarri diola, Laura Perez idazkari nagusi ohiari. Noiz jakin zenuen zuk? Aurretikan, zeren zuzendaritzak salaketa hori jarri zuen. Aurretikan genekien Laurak egindakoa, noski. Noiz jakin genuen egun bat aurreago. Ordezkaritzak kargu guztiak uzteko agindu dio Berme Demokratikoen batzordeak, eta haren oharraren arabera ezinen da alduguren ordezkari izan parlamentuko ezein batzordetan, eta ezinen du alduguren izenean hitz egin. Hala da, ezta? Hala da. Normala da, Berme batzordeak ikusten baldin badu, kode etikoaren lege uste garabe bat izan dela, normala da, Podemos alduguren abotsa esera matea. Eta noiz arte izanen da indarrean, behin-behineko neurri hau, izan ere behin-behinekoa da, orain prozedura zein da? Definitiboa izan arte, orduan salaketa bat jarri egin dugu, Berme batzordeak hartutako erabakia hor mahai gainean dago, eta orain Laurak bere defentsan nahi duena eginen du, ez? Epe bat dauka, nik uste dut 10 egunetakoa dela, nolabait bere aldeko argudioak ez dakit hor mahai gainean jartzeko, eta gero hartuko da erabaki bat. Abenduan abiatu zen auzia, okerrez banaiz, hor militante batek Perezen aurkako salaketa aurkeztu zuelarik, alderdiaren aurkako azpi jokoan aritzea eta gerra zikina egitea leporaturik, ez da? Hori zen kontua. Ez da zehatza. Ez da zehatza. Hori gertatu zen, baina bi kontu ezberdin dira orduan. Bai, bi kontu ezberdin dira. Bi kontu ezberdin dira. Guk izan genuen berri bat, ez? Eta berri horren ondorioz hasi ginen ikerketa bat. Barruan eta hola. Ikerketa horren ondorioz ikusi genuen, nolabait, hor salatzeko moduko zerbait zegoela, ez? Eta bildu ginen, eta oso erabaki zail bat izan zen bere momentuan, ez? Hor demagun, entzuleak gure tokian jartzea nahiko nuke, ez? Alde batetikan, gu partidu berri bezala, guk beti aldarrikatu egin dugula, ez garela berdinak, ez? Kode etikoa dugula eta kargo publikoek bete behar dutela, alde batetikan. Gero beste alde hortikan badaukagu erantzukizuna handia, ez? Badago aldaketa, badago talde parlamentarioa eta badago zeo zer. Orduan bi gauza horiek jarri ziren mahai gainean.
eta oso erabaki zaila izan zen. Baina pentsatu genuen, berdina egiten baldin badugu. Azkenean egiten ari garena da nolabait interes partidista bateagatik zer izkutatzea. Eta guk ez genuen hori egin nahi. Eta azkenean salaketa jarri genuen horregatikan. Baina bi salaketa dira. Bi ezberdin, orduan esan dugu, bat da alderdiko militante horren salaketa, eta horrek martxan edo abian jarri zuen prozedura, eta hau da, beste kontu bat, zuzendaritzak aurkezturiko salaketa, kode etikoaren urraketa larri baten kontura, hor, Berme Demokratikoen batzordeak dio, ahaldu guren izen ona zikintzen ari, bueno, ez du esan Perezek zikindu duen, esaten du, zenbait kargu publiko zikintzen ari dira, aldu guren izen ona ahantziz kode etikoa. Guk jarri genuen salaketa, hor dago espedientea, eta espedientean dira leporatzen dezkio gauza guztiak eta frogak, bale? Ustezkoa da, momentuz. Ustezko kode etikoaren urraketa, bai, aipatzen da, giri horretan. Aipatzen da, zeren hori da, guk uste duguna da, azken finean. Nola baitere, zuzendaritzak beti konprobatzen ditu gauzak, olako pausu bat eman baino lehenago, suposatuko duzuenez, zeren hori da. Orduan, Berme batzordeak hartu egin du espediente guzti hori, ikusi egin du, eta erabaki bat hartu egin du. Eta erabaki hori izan da indizio serioak direla, orduan, momentuz, utziko dugu Laura kanpoan, espedientea konpondu arte. Eta konpontzen denean ikusiko da ze gertatzen den. Zuek ez duzue argitu, Berme Demokratikoen batzordeak ez du argitu ustezko urraketa hori zein den, baina filtraziorik ere izan da, badakizu sare sozialetan konparaziora. Javier Lorente kazetariak zabaldu duenez, kontua da. Hezkuntza batzordean gertatu zela urraketa, UPNek bigarren hezkuntzako irakaslei KAP edo pedagogia masterra exigitzen dien neurria atzeratzeko proposamena aurkeztu zuela, eta injustu bigarren hezkuntzan irakasle izan den eta KAPik ez duen Laura Perez batzordean sartu zela, batzordeko kide izateagatik, izan gabe barkatu, eta moratoria horren alde bozkatu zuela. Hau ala alda. Joan Cruz, nik ezin dizut hori konfirmatu. Zeren, gure estatutuak esaten dutela... Hori, sare sozialetan dago, publikoa da... Baina ni Podemos aldu guren idazkari nagusia naiz, eta estatutuak errespetatu behar ditut, bale? Partido honetan beti dira filtrazioak. Beti izan dira eta beti dira. Zoritzarrez esan beharko nuke, bale? Baina ni idazkari nagusia naiz, nik egin dut espediente hori ejekutibarekin batera, eta nik Berme batzordeari pasatu diot. Eta espediente hori izan behar da konfidentziala, zen azkenean publikoki argitaratzen baldin badira gauza horiek, Lauraren defentsa murrizten da, zeren epaiketa publiko bat egiten da, baita ere. Orduan, nik badakit hau dela publikoa eta komunikatu behar dela ongi, baina gure ikuspuntutik hau da kode etikoaren urraketa grabea. Vale? Eta horregatikan egin dugun salaketa. Ez du inolako zerikusirik borroka ideologiko edo sasi ideologiko batekin. Bueno, dena da ideologia, kode etikoa baita ere, nahi baldin baduzu. Baina nire jarrera oso nabaria izan behar da. Guk mantentzen gara hemen, eta guk egin dugu salaketa hori, erabaki hori hartu egin dugu, Berme batzordeak beste bat hartu egin du, Laurak defentsa izanen du, eta gero erabaki bat hartu beharko. Teresa ez parlamentariak dio, gisa honetako disiplina neurri larriak hartu aurretik informazio prozesu garden bat egin beharko litzatekeela, lukeela egon nahi halako neurriak goitik behera hartzen dituen alderdi batean. Orduan zer eginen du, estatutoak hartu eta kutxa batean sartu. Azkenean guk gure estatutoak jarraitu behar ditugu. Zer esanik ez, publikoa egin aurretik deiak egin ziren. Pizka bat abizatzeko eta jakiteko, jakin dezaten, zer gertatu beharko zen eta ezean motako egoera sortu diteken, ez? Eta hori, zilegia da baita ere. Diotenez, parlamentari taldean edo talde parlamentarioan gehienak Lauraren aldekoak dira eta parlamentuko arautegiaren arabera haiek erabakitzen dute, nork hitz egiten duen haien taldearen izenean. Baina hori nik ez dut esplikatu behar, haiek esplikatu beharko lukete. Nolabait ez, azkenean guk estatutoa jarraitu ditugu.
ustezko urraketa bat salatu egin dugu, berme batzordeak hartu egin du zera ebazpen bat, bale? Talde parlamentarioan, erabaki beharko dute, edo mantentzen dute talde parlamentarioa, edo lerratzen dira Laurarekin, eta esplikatu beharko lukete zergatikan lerratzen dira, ustezko olako urraketa batean egin duen pertsona batekin, eta zergatikan joaten dira Podemos aldugutik, zeren azkenean hori da Podemos aldugutik joatea. Eta, nik uste dut Podemos aldugun sartu ziren, zerrenda batean sartu ziren, primarietan izan ziren autuak, eta gero hauteskunde batean izan ziren Podemos alduguren diputatu bezala edo parlamentari bezala autuak. Hortikan joaten baldin badira, esplika dezaten zergatikan. Zen, Lauraren kontra badago espediente bat, baina besten kontra ez dago ezer. Haiek esplikatu beharko dute. Esaten baldin badute, borroka ideologikoa dela edolako zerbait, esplikatu beharko dute zergatikan. Guk egin badakigu olako gauzetan, beti ezkutu bezala jartzen dira gauza ideologikoak, beti. Baina nik suposatzen dut jendeak gero gai dela hausnarketa sakon bat egiteko eta lako gauzetaz kontutan hartzeko. Idazkari nagusia hautatzeko lehian, maiatzean, oker ez banaiz, 28 botoko aldearekin gailendu zinen, ezta? Hori da leloa, beti esaten den leloa. Bi zerrenda ziren nolabait, ez? Bat idazkari nagusia izateko, eta horregia da, margen gutxi bat, tarte gutxi bat izan zela, Laura eta nire artean, eta hola, bertze gauza bat da, kontseilu hiritarra, eta hor tarte handiagoa izan zen, ez? Nolabait zerrenden artean, eta dena hori. Azkenean, parti honetan, lerro politikoa markatzen duen organoa da hiritar kontseilua. Ez, hori. Eta orain esaten aldizut, partidu guztia dago gure atzean. Guztia. Ez dago, Podemos aldugu ez dago zatituta edo esaten den bezala, ez? Partidu guztia ari da lanean, ilusioz. Ari gara lurraldetan gauzak eraikitzen, ikusi egin zen Lizarran, ikusi egin zen Herriberan, eta gauza gehiago egiten ari dira, barneko egitura indartzen ari da. Hemen daukaguna da problema bat. Baina problema hori dago mugatuta, bere tokian, parlamentuan eta Lauraren izenpean. Konpondu beharko dugu eta partiduak bere bidea jarraituko du, inolako problemarik gabe. Laura, kesu azaldu izan da, herritarren kontseiluan badaudelako, horretarako hautatu zituztelako alderdiko militanteek, baina gero alderdiaren zuzendaritzan ez dagoelako bere aldeko inor. Edo bere taldeko inor. Nik ez dut hortan sartu nahi, zen azkenean gure jarrera zuzendaritza bezala izan da oso inklusiboa lehenengo momentutik. Gauza da nola sartzen den jendea, eta guk eskaini genion nolabait lan egiteko esparru asko. Baina, bertze gauza bat da, beste bide bat hartzea. Deno gogoratzen gara nola guk irabazi genuen lehenengo prentsaurrean, Laurak ez zuen nolabait emaitzak onartu. Eta horrela jarraitu izan du. Baina horrek ez du inolako zer ikusirik beste gauzekin eta hola. Baina badago haserre importante bat partiduen barruan zenbait pertsonekin, zeren azkenean ez da zilegia zera partiduen organotan parte hartzea eta gero kanpoan zeozer eraikitzea eta bere kabutzi biltzea, ez? Baina, niri ez zait hori importa, azkenean adierazpen askatasuna da, ez? Baina gero respetatu behar dira modu demokratiko batez hartutako erabakiak bestela ez dago partidurik. Arazo mugatu bat zela, bestelako arazoak ere izan dira, edo akaso honen barruan, baina Fani Carrillo dimisio eman berri du, Silvia Jauregi gauza bera egin zuen. Bai, egia da. Baina haiek esplikatu beharko lukete zergatikan, ez? Nik esate baterako Faniren adierazpenak eta hola, nik nituen ulertu. Benetan, esaten du alde batetikan... Adierazpen publiko horien aurretik ez duzu hitz egin? Ez.
Ni ez dit deitu, ni enteratu nintzen prentsaz, eta hola, bidali zidan eskutitza, hori bai, eta gero prentsara eraman zuten, eta hola, nik oraindikan ez dakit zergatikan Fani aldendu egin dela, zeren azkenean bere jarrera, izan da, partidoen organotik aldentzea, baina gero akta eukitzea, eta esaten du ados dagola Podemosekin, baina ados ez dagola zuzendaritzarekin, ez da ere, eta botatzen dituen akusazioak, frogarik gabekoak dira, eta horrela, ez? Nik ez dut ulertzen dena hori, da nahiko irrazionala, ez? Esplikatzen baldin badit, jakinen dugu. Parlamentariak taipatu duzu, eta berme demokratikoen batzorde horren oharrean, da, aurreratzen da, azkenean zigorra baieztatzen bada, eta behin-behinekoa izateari uzten badio, parlamentari akta bueltatzeko eskatuko zaiola Laura Perezi. Hori izalda prozedura pixat aurreratzea, edo deigarria egin zitzaidan? Ez logikoa da. A ber, azkenean, hori definitiboa gertatzen baldin bada, horrek esan nahi du Podemos aldugutik kanpo dagola. Ze zentzua dauka Podemos alduguren talde parlamentario. Ez bai noski ez dut esaten hori, esaten dut behin-behinekoa denez, esan dut behin-betikoa izan arte, ez dago zertan aipatu edo bai, edo... Igual bai, ez dakit, hori da gertatuko dena, ez? Galdetzen baldin badidaten, nik aurreratu behar dut zein den partidaren eritzia, zeren kargo publiko batek sinatzen du kode etiko bat. Eta horregatik handago Podemos aldugun, bestela primarietan parte hartzerik ez, hori horrela da. Orduan, urratzen baldin baduzu kode etiko hori modu grabe batez, konpromiso hori edo itun hori apurtzen da partidarekin. Orduan, partida honetan parte hartu zenuen hauteskunde batean, eta hola, eta logikoa da akta eskatzea. Bai. Badiozu, Eduardo, honen giberean ez dagoela desadostasun ideologikorik. Aipatu bat, eske, nik irakurri dut denetikan, bi egun honetan. Sare sozialetan esan dute, bota nahi dugula Laura errejonista delako. Bertze batzuk esaten dute, ez da errejonista, ez da antikapi. Bertze batzuk esaten dute, eske Laurak nahi du Nafarroako nolabait, ez dakit, buru jabetza, defendatzea eta guk ez. Zen guk omen gara Madrilgoak edolako zerbait, bale? Bertze batzuk esaten dute, hori espekulazioak dira. Ez da, azkenean, logikoa da, ez? Kazetari bakoitzak eman detzake bere iritzia, bere informazioekin, eta hola, eta hildo batetik edo bestetik joan, ez? Esplika dezaten, ez? Zein dagoen hor, nik ez dut ulertzen dena hori. Azkenean, izan da kode etikoaren urraketa bat, guk jakin bagenekien olako gauzak aterako zirela, eta guk erabaki hau hartu aurretik bagenekien, motako espekulazioak eta prentsak zemotako jokua eginen luken horregatikan, eta hala ere asumitu dugu. Hor konparaziora aipatzen dut, eta uste dut Laurak berak aipatu zuela, Kataluniako auziarekin oso jarrera ezberdina dituzuela horrekiko. Nola, Katalunian... Katalunian gertatu den prozesu honekin guziarekin oso jarrera ezberdina dituzuela. Eta zein da berea? Ez dakit, Kontseilu Hiritarran eztabaidatu genuen dena hori, eta nik enun ez berdintasuna hundirik izan. Nik uste dut azkenean Katalunian gertatutakoa dela bi polo direla, eta azkenean gut artean geratu gara erabakitzeko eskubidea defendatzen, bale? Hauteskundeak izan dira eta hola. Bertze gauza bat da taktikoki sektore batek Katalunian, esan nahi du, zer egin nahi zuen. Eta Albano Dante eta jakina denez, lerratu nahi zen nolabait bloke independentistaekin, zen berak esaten duen duintasunez hori egin behartzela, estatuaren erasoaren aurka. Guk ez genuen hori defenditzen, zeren azkenean zen gure identitatea eta nortasuna galtzea nolabait besteen eskuetan eta besteen argudioen barnean eta hola dena hori. Baina hori eztabaidatu egin zen, baina horrek ez du entitaterik Podemos aldugun olako gauza bat egiteko.
zer esanik ez. Baina hor Madrilgo zuzendaritzak erabaki zuen galdeketa egitea, galdera jakin batekin, eta ez Kataluniakoak, eta bueno, horrekin estrapolazioak ere egin daitezke. Bai, egin daitezke, baina zu... Edo egiten dira. Bai, egin daitezke egiten dira eta hola, baina guk hartuko genuke hori erabaki grabea, ez? Nolabait salaketa bat jartzeko eta dena hori Nafarroan daukagunarekin Katalunian gertatutako ustezko desadostasun batengatik. Nik ematen dizun nire erantzuna, ez? Nik eztabaidatu ezaket partioen barruan, organoetan, batzuetan irabazten dut, bertze, batzuetan galtzen dut, edo nire jarrera galtzen du, nik ez dut galtzen, zeren azkenean demokrazian denak irabazten dugu, baina nik nuke botako partidutik pertsona bat, zen jarrera bat edo bestea izateagatik. Litekeena da, Laura Perez alderditikat geratzea, gauzak daudenetan. Bai, aukera bat dago. Orain Berma Batzordeak zera eztabaidatu eta hartu beharko du bere erabakia, eta bere erabakia hartzeko kontutan hartu beharko du Laurak bere defentsan zer esaten duen. Nik ez dut erabakiko hori. Ederki, bada alduguko idazkarin nagusi Eduardo Santos, estimatua dago eta sarri arte. Placer bat beti bezala, agur.